ikasle askorentzat oharkabean euskeraz sortzen hastea jolasetik, hori guretzako sekulako lorpena da. Askotan ikasgai baten barruko esi bezala irakurtzen dutelako euskara. Justo gu identitate kontra hegemoniko bat garenean, gutxitasun hortatik urratsak egin behar ditugunean, badirudi aztu egiten dugula kulturaren indar hori eta beharrezkotasun hori ez. Egungo gizartean kultur ondare propioa identifikatzen zaila da, eta horretan sinestea are zailago. Ba, gure inguruan bizi diren hizkuntza osasuntsu eta erraldoi horiek hartzen ditugulako neurpide, eta horrela betikotzen dugu konplexua. Kurso hasteko egiten dugu mailoko bat literatura lantzeko, eurek egite dute tableroa, eta jolasten doa, ez da gero, segun ze kasillatan jausten diren, ba hor testu bat irakurri behar dabe, eta testu hori interpretatu, eta ondo interpretatu ezkero, aurrera doa, txartu interpretatu, atzera doa.